Garai hartako, haizu, bera, hileatan nahiko, ez? Bueno, Bai, modernak ginean. bera. Hor gordinek uste naiz, osatu gabe. Falta zaizula, egia da, egia da. Gaurko baliabidekin alderatuta, ez genuen baliabiderik. Gabon ikusentzuleok. Oso berritzailea, gaina oso ongi pentsatuta, sintonia eder batekin, jamagiekai, garai hartan itoitzen ibilitako gitarjoleak bereziki guretzat egin zuena. Eta bai, puestan eszena esaten dena asko zaindu zen. Bai, kareta bera ere oso polita zen, oso doktorea. Bueno, musika programa bat, rock programa bat zen. Eta, bueno, garaiekin bat egin nahi genuen. Bai, gaztetandik deitzen zen saioa, eta gaztetxoekin. Bai, gertatu izan zait gero pertsona helduak esatea, lehenengo aldian telebistan zurekin azaldu nintzen. Gertatu zitzaidan lehen aldiz, agian nun baitean norbaitek autografo bat eskatzen zidala, bai. Ordura arte ere lanbidea hitzak ziren, eta irudiak etzun jokurik hor. Eta eskaini ziatenean bigarrena, ze lehenengo eskaini zioten lan bera Angel Lertxundiri. Eta Angelek ezetz izan zuen, da orduan bigarrenera jo zuten, bigarrena nintzen ni. Eta nik onartu nuen maisua etxian neukalako. Bestela ez nitzake ausartuko, hola bapatean kamara aurrean azaltzea inongo prestakuntzarik gabe.